Gizonez, Smashburgerrak estatu batuetatik datoz. Hamburguesa medaioi normalekin konparatuz, Smashburgerrak zapaldu egiten dira. Zer lortzen dugu teknika honekin? Kanpoko ertzeak kurruskariak lortzen ditugu, baina beti mantenduz barruko urtsutasuna. Momentu honetan, badauzkagu bederatzi hamburguesa, baina hilabete guztietan ipintzen dugu bat ezberdina. Bezeroi gehien gustatzen zaizkien hamburguesak 3 izango ziren. Doble smash, 3ko eta Emmy hamburguesa. Eta bueno, orain aurkezpenak eginda, joango gara sukaldera gure hamburguesa izarretako bat egitera, 3ko. Bueno, orain hasiko gara gure 3ko Smashburgera egiten, eta horretarako hasiko gara ogiarekin. Bueno, eta guk erabiltzen dugun ogia, brioche ogia da. Zer egiten dugu ogiarekin? Lehen da bizi moztu erditik, gurin pixka bat ipini, eta gero labean sartzen ditugu. Hamburguesarekin jarraituko dugu. Zer egiten dugu? Hartzen dugu okela, plantxan ipintzen dugu, eta lazy edge teknikarekin zapaldu egiten ditugu. Bueno, guk erabiltzen dugun haragia, txahal okela da, eta Algortako merkatutik ekartzen ditugu. Eta kalitate handiko okela da. Eta orain gazten ordua da. Lehen da bizi, txedarra ipintzen dugu. Bueno, dakizuenez, txedar gazta ingelesa da. Aurrengo pausua, okela plantxatik atera, eta regia batean ipiniko dugu koipeak entzeko. Eta orain, 3ko hamburguesari izena ematen dizkien gaztak ipiniko ditugu. Lehen da bizi, grana padano ipiniko dugu, Italiatik datorren gazta, ondoren raclette gazta ipintzen dugu, Frantziakoa, eta azkenik gure gazta ordina, Bavaria Blue Alemaniarra. Bueno, eta orain, okela plantxatik ateratzen dugu, regian ipintzen dugu, azkeneko koipeak entzeko. Eta azkeneko ikutua emateko hamburguesari 3 giharra ipintzen dugu. 3 giharra hau Karrantxatik ekartzen dugu eta kalitate handiko 3 giharra da. Bueno, badukagu dena prest eta orain hasiko gara 3ko hamburguesa montatzen. Bueno, Joseba, hemen daukazu gure Smashburgerra, eta gastatu nahi baduzu, badakizu non gauden. Tximi Smashburger Bilbon. Hurrengo arte, Joseba.